Baina, nire hasiera zen eskola joten ginen, dena kaltzako eskola, eskuelas publikas altzan bat, da, leheno bazan, eta guain do, jubilaus, Casa de los Jubilaus, baina orduen zen eskuela publika. Da jote ginen eskamutilak, eta gu nola ginen, bost neska, pues, eskolan hasten zen 6 urtetan. Nire aizpak eta bihar izan duzun, eskolatikan zabiltzen 3 aizpak, eskolan zabiltzen, baina zarrenak, eta bihar izan duzun, ni eskolan sartzeko. Ni 6 urtekin sartu nintzen, eta hor eskolan segitu nekendun, ni segitu nun, eta aizpa eskolatik atea zen. Eta zergatik hori? Ez zeolako tokitik, eta tokitik etzan orduan, zen sartzeko, eta arre bazitun, ni baino 9 urtekin jozitun, ni 6 eta 9, 15, gazi, ez, ez. Bai. Nabiziz, bai. Orduan, guain zan zarrena, pues eskolatik atea. Bigar izan duzun, tokita, iteatik nire zate. Hemen bizitze ginen bazarritan ondo, lanain bihara bagen nun, baina ez erren faltik izan nun izan du. Gu ez ginen aberatzak, baina justu bat azegin nun, laneako, baina lanak gogorreita. Gure zok aita, etxian ez ezan, aita, eta anatxak binitun, eta bigarren anaia, zarrenetan bigarrena, zarrena zan neska eta geho mutila. Eta mutila, nola genuen difentzia bastantena, pues, ua zan, etxeko launtzen ziren aitai, eta gu neskak denak laundu du dugu. Bazarritan, denak aitu gea bazarritan zeiten. Baina, eakutsire, bi hartze ziguten dena eskola. Dena, oi. Horrek, nahiz asko izan, eta baina, handik atatzen ginen, eskolatik atatzen ginen, joan bihartzaten genuen etxeak gure lan txoatzuk egitea. Bazkaltzeko orduako, eta betean, ez ginen, gure jolastetan eta gehatzen, bakarri, hoxen, hasia joan bihartzaten gendula. Baina, gainontzian, ondo bizitu izan dugu geha. Lanain bihar bai, lan asko indeu, baina bizitu ondo. Eskolatik atatzen ginen nian, joten ginen, txintxakon behar izaten genuen txia. Txiakon, eta nikue orduetako, bazkatia jartzen amak, eta denak bazkaltze genuen, juntatzen ginen, gu zazpi eta geho zazpi, eta bi osabak genak askin etxien, hamen anatiak, eta zazpi eta bi behatzi, eta baita ni jaio baino lehen dugu izaten genuen, amuna, eta aitonare gurekin izate ziren. Bueno, Mari ez duen izena maiztak, baina ni eskola honetan gutxi zein izan. Bueno, 6 sartu eta 11 atea eskola hortatik. Eta Mari ez duen izena zeak, maiztrak. Eta edadeko eskualduna zen. Mutila berriz, maizua beti ez duten izaten. Erdalduna zen maizuak. Eta ez zuten izaten, gure anaiak, por ejemplo, anaiak guazan zarrenetakoa, pues gara jartan, maizuakin gaizki biltza ziren. Maistra beti izatezan, baina maizuakin ez. Maizua zeitezan. Noizik ni hori nahiz goazen, mutilak zieniak, klaro. Ni izan baina nahi kontatzen duten bakarrik, eta gabeko eskola ez zuten, izate zuten gabeko eskola. Eta gabeko eskolan, eta izan gure mutila, anaioi. Eta aizpak, gu denak, hasi gaizkit eskolan, denak horri biltu gila lemeziko guztietan. Baina gero 3 aizpa, joten ginen, zerea, ni bitarti hartan, oendikan altzan ibiltzen izan, baina hor aldapan hasieran, la calzada de San Ignacio, Herreran, Lemeziko etxioi, calzada de San Ignacio, Lemeziko etxio hortan zion, maestra, partikulara, baina partikular, eta gero initzun ayuntamentuak, erdik japatzezun, partikulara. Erdik japatzezun nian, pues, gu ara joten ginen, lemezik izpakon zian. Eta gero nik, komo ni joan nuen, 11 urte initu nian,
Komoratu nintzen 11 urtekin. Eta komertu nunean jo nintzen horrea, beste kolegio horta. Hor biltu nintzen ni 16 urte artea biltu nintzen, kolegio horta. Guk orduan hemen niurketzekin erderaz. Ite genitu nintzak, pues, han ikasi ditu, eskola jonta, han ikasi gendun. Zatik eskola ziuten ustean euskara zititzen. Bueno, maestrak emiar izatizigun euskaraz. Baina bat abestia haituz, eta ole ikasi da, gu eskeu librotik ikasi. Etxien, nola ikastazen euskara, gu denak euskara zianakin. Eta erdera eskolan ikasi dugu, hola. Libruak eta nola bat ezizkiguten, eta letura asko ite genuen zetik, escribito dictados, escribir, sobre todo copias. Dena gaztela erderaz. Dena erderaz, eta horrik hasi da guk erderaz, baina euskeraz, etxetik jote ginen euskeraz genakila. Eta orduan ikasi bire izatezian, horazituak eta holako hori denak, etxean ikasita jote ginen. Hori etxean akuste ziguten. Eta etxean, eskolan hasteak hori, zeak ginenak, zarrenak, ez dakit nola, amak ebazekin. Eskribitzen da bita, baina nola itezuten. Baina gu, ikese gendun, pues, hola, etxean hasta ginen, ae jo guta, nola zian zeak letrak abezte jote bizena, eta hola zan, lehenbezeko hazi hemen, altzan.